munduko animaliarik arriskutsuena da. Superlatiboa. Rik, enak. Kaixo, gaur sailkapen bat egin eta arrazoitu egingo duzu. Badakizu zer? Nik etxean ahatea daukat. Animalia zaratatsua da, baina oso alaia ere bai. Maskotarik politena da. Zein da zure animaliarik gustukoena? Bideoan, Aitorrek munduko animalia arriskutsuenen sailkapena egin eta arriskutsuena aukeratzen du. Eta orain, Erne. Top bost honetako azken animalia. Zintzoa ematen du. Maitagarria. Baina denetan okerrena da. Munduko animaliarik arriskutsuena da... Aitor, Baskaria prest dago. Adjektibo baten intentsitate maila handiena, superlatiboa, adierazteko, adjektiboari en atzizkia jarriko diogu. Honela osatuko ditugu esaldiak. Izena eta adjektiboa en atzizkiarekin. Superlatiboaren en atzizkiak nor kasu marka eramango du beti. A, izena singularra bada, ak, izena plurala bada. Hemen dituzu bi adibide. Sugea, maskota, txarrena da. Txoriak, animalia alaienak dira. Adjektiboaren aurretik izena doa, eta partitiboaren marka rik jartzea aukerakoa da. Hortaz, biak dira zuzenak. Txakurrak gizakion lagun onenak dira, zuzena da, eta txakurrak gizakion lagunik onenak dira, zuzena da ere. Lagundu esaldiak osatzen. Animalia asko ditut etxean, eta untxiak leku guztietan egiten du kaka eta pixa. Nire etxeko animalia zikinena untxia da. Txakurrak beti daude gurekin, ez gaude inoiz bakarrik. Txakurrak gizakion lagunik onenak dira. Zein da zuzena? Ahatea maskotarik polita da, ala ahatea maskotarik politena da. Ahatea maskotarik politena da. Adjektibo baten intentsitate maila handiena adierazteko. Beste bat arte, ondo ibili.